Onda azalde, jende asko gustuko du bere bizitza itxingen arabera gidatzea. Txinatari garkizunen eskuliburu edo liburuzkaura. Baina itxing poesia utjara, itxingen erantzunak irakur ditzakezu, txamponak edo makilatxoak bota eta gero, emaitza irakurtzera zoazenean, hori guztia poesia hutsa da. Itxingeko hexagrama batzuk hartu nituen, eta poesia txiki bihurtu nituen. Nire txinatar poesiaren errepasoa liburuan daudenak. Ondoren, beheko deskribapenean ikus dezakezue non erosi nire liburuak, eta zuen hizkuntzan dagoeneko itzulita dagoen liburu hori, itxingeko poemat biltzen dituena. Itxingeko odigaren hexagrama irakurriko dut orain, nik poema txiki bihurtu dudana. Lau Yang lerro argitxu eta Di Jin ilunabarreko lerro. 2 Li trigramak, brontzea eta urrea elkartzen dituen lotura sendotzen dutenak. Gizon serio eta zuhur batek bere behia goizean ukuilura eramaten du, eta oraindik izotzaren hotspean dagoen bitartean jesten du. Tianmak zelaiak zeharkatzen ditu. Tianma txinatar jainko bat da, batzutan hegalak dituen zaldi itxurarekin agertzen dena. Tianmak zelaiak zeharkatzen ditu. Dena ondo doan ikuskatuz. Badaki egunzentia erraza, atsegina eta distiratsua dela. Eta badaki ilunabarrean hondamendiak eta tristurak etor daitezkela. Beraz, zure itxingek emaitza hori eman badizu, pentsa ezazu zer esan nahi duen zure bizitzarako. Eskerrik asko!